Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Bueno, arratsaldeon denori. Osoko bilkura hau hasi aurretik, Ainhoa Molinosi ongi etorria eman nahi diot, udaleko kontu hartzaile izendatu berri da, korporazio guztiaren partez, ongi etorria, eta Ainhoari ongi etorria ematearekin batera, Paulino Alonsori kontu hartzaile teknikariari eskerrak eman nahi dizkiot, lanpostua bete bitarte horretan egindako lan guztiagatik, diligentzi osoz, pazientzia handiz baita ere. Beraz, mila esker Paulino eta ongi etorria Ainhoa. Eta ja Karmele nahi dezunean hasingo gara. Bai, lehenengo puntua, plenoko aktak onartzea uztailakoak eta abuztukoak. Onartutzat ematen ditzeu, bigarrengo puntua dekretun berri ematea uztailakok eta abuztukoak, hor daukazute relazioa, beraz ba jakinaren gainean gelditzen zate. Hirugarrengo puntua ustaritzekin hitzarmena gaurkotzea, aktualizatzea. Bakizuten 1989an sinatu zen konbenioa ustaritzekin eta bertan bien arteko herrialdeak harremanak sendotzeko eta ja denbora pasa da. Eta beraz, Euskera Batzordeak diktaminatu du, badala garaia, pixka rebizatzeko eta gaurkotzeko lanak egitea, eta beraz, dokumentu bat prestatu du, senidetza hitzarmena gaurkotzeko, parekatze hitzarmena, bertan, aspektu desberdinak aktualizatu egiten dira. Norbaitek baldinaki. Arratsaldeon. Bueno, oso begi horrez ikusten dugu. Hitzarmena berritzea, beharra bazuen urte asko dirago martxan jarri zela, eta gaina ikusita azken urteotan, bai aurreko udal gobernuak izandako ekimenen ondorioz, nolabait hainbat urtetan hilik edo izozkatuan egon zen hitzarmena abian jarri zen, eta legintzaldi honetan ere jarraipena izan duela, goatzen nahi zen dela, udaberri hemen egon zila eskoletako neskamutikok memoria historikoari buruzko ekimenua lantzen. Eta importantea dela bide horretan aurrera egitea eta hitzarmenak markatze ditula, eta borondadea eta bideak horreiteko. Gure kezka bakarra da eta batzordean komentatu genuen honen kudeaketa nondik eraman, ez da? Honen arte hizkuntza politika eta hizkuntza batzordera etorri izan da, hortik kudeatu dugu. Ondo da, azkeneko jardun bidea, zena dute, eskolak eta memoria, departamentoria dokio, baina dutzea zabala bar duela, eta kaso berariazko mai bat sortu, barko litzakea mai propillo bat, nola baitatatzeko gaia, eta hitzarmenaren betetzia, eta sustapena, eta gultzatzea hortik bideratzeko. Orduan gure proposamenez horretzeko, igual, alkatentzaren menpe, mai bat sortzea, ordezkaritza daukagun guztion artean, eta gero herrian hortan interesa izan zeketen agenteekin, gurotzen zaizkit, galtzaundi eskolak eta beste batzuk, giroltaldeak erizan ditezke, hitzarmen hori edukiz betetzea joan alizateko. Egia da, 1989 urtean Tolosa eta Uztaritzeko herrien artean anaikidetza hori gauzatu danetik, urteetan zehar dinamika ezberdina izan du, batzutan potoloagoa, bere astapenetan, gero agian urte batzutan arinagoa baita ere. Beraz, Uztaritzeko udal ordezkariak eta Tolosako udal ordezkariak elkartu ginen, senidetze hau zentzuz eta baita ere edukiz jazteko, eta ikusi genuen lehenengo gauza inbehartzana zala, hitzarmena bera eguneratzea, zaharkitua zegoelako. Hitzarmenaren helburua berez mantentzen da, da bi herrien arteko harremana sendotzea, hortik haratago baita ere esperientziak trukatzea eta proiektuak sustatzea. Eredu bezala aipatu nahi dut dagoeneko badirela hainbat elkarte bai Uztaritzen eta bai Tolosan harremana badutenak eta hori da 89. urtatik ona egin dan lan guzti horrengatik. Baita ere, Iñakik aipatu du,
ikastetxe Uztaritza eta Tolosako hainbat ikastetxen artean egintzan memoriaren lanketa hori, ez? Ikasleak, ba, elkar ezagutzeaz gain izan zuten baita ere Mikel Errazkinen zuzendaritzapean, ba, gertaera jakin batzuk kokatzeko aukera elkarrekin, ez? Eta erabat aberasgarria izan zen. Ostiral honetan bertan badago uste dut emanaldi bat, musika emanaldi bat, nu Uztaritzen bertan, nun parte hartzen dute baita ere Tolosako musikariek, beste hainbat herritako musikariek bezala. Beraz, anaikidetza honek bere fruitu batzuk dagoeneko eman ditu, ez. Beraz, lehenengo pausoa senidetzea gaurkotzea gaur egiten dugu, baita ere urrungo hilabetetan seinalitikaren inguruan ere seinalitika Uztaritz eta Tolosan arteko anaikidetza adierazten duna berrituko da, berdina jarriko da bai Uztaritzen bai Tolosan, eta egia da gai hau zeharkakoa izan da, ba, gian komeniko litzekela olako batzorde berezitxo bat ba, osatzea. Beraz, alde daudenak, proposamenarekin, denak ados. Laugarrengo puntua, mai gainean utziko deu, zeren, bueno, hobeto aztertu behar da. Bai, laugarrengo puntua, beraz, Zubi Estadioko obrak eta Tolosako direla eta Tolosako Udala eta Muñoa Fundazioaren arteko permuta bat da, berez gauzatuta dago errealitatean, legeztatu egin beharko litzateke, baina kontua hartzaile berriaren aholkuz gainera prozedura aldetikan bestera batea egitea komeni da, beraz presa berezirik ez duenez gainera mai gainean utziko dugu legez ba, behar den bezala egiteko. Ados baliman zaudetetan, abintzat. Denak ados, ez da. Urrengo puntua, behin betiko onespena, Ezkerraldea Azpiesparruko birgaitze plan bereziaren aldaketa. Bueno, hau, lehenengo hasierako onarpena eman zion gobernu batzordeak, orduan gero jendaurrean egon zen, eta idatzi bat aurkeztu da, alegazio idatzi bat bakarra. Eta bestalde, ba, bueno, informe sektorialak ere lortu dira, bai Eusko Jaurlaritzatik, Kultura Sailatik, bakarrik ba, bueno, gomendio txiki bat egin du, eta ura agentziatik ere ba, bueno, bere txostena eman du aldekoa. Beraz, ba, bueno, hirigintza batzordea jaulki duen diktamena kontutan izanik, ba, alegazioiek bat onartu egiten da, bueno, partzialki onartu egiten dira, muroa konsideratzen da infrastruktura, beraz urbanizazio karga bezala ez da sartzen, eta bestalde, ba, behin betiko onarpena emango zaio plan honi. Eta gero inskribatu egingo da registro planean, eta ba, bueno, interesatuari kontu emango zaio. Bueno, atxaldeon, duela hilabete batzuk behin-behineko onarpena ematen genion unean, aipatu genuen posteko azala, puntu horretara iristea eta gaur nola ez puntu honetara iristea, ezta? Behin betiko onarpena ematea hainbeste urtetan, zintzilika egondan ba, aldezarreko espazio honi. Nik uste Tolosar guztiok edo Tolosar askok, zuzenean bizi, udaletxea bizi ez egunok, jakin edo galdera baten bidez, ez? Pentsatuko zutenak zergatikan dagon errega ondoko espazio guztioi hutsa, Ustaloi Arbideko edo atzekalde guztio hortan dagoen horrelako zelaitxo ura hutsa, eta jende askok, ez dut uste, jakingo dunik hemen barruan maia teknikoa batez ere, zer nolako burua usteak eman dituen, ba, ura agentzia eta Konferentzia Hidrografikal Kantabrikon artean eman dian bersio, lege interpretazio desberdinen artean, udalak nola batzutan onartzen zuen baten oneritziekin zerbait, baino besteak ez zion ematen eta alderantziz. Herritarrak jakin dezaten inundabilidadeak eta uren emarien igoereak saihesteko badaude lege batzuk, zeinak udalanaz gaineko legeak dian eta hauek Eusko Jaurlaritzaren ura agentziak eta azkenik Espainiako gobernuaren Konfederazio Hidrografikal Kantabriko